Gaur nazioarteko torturaren aurkako eguna da. Nazio Batuek bultzatzen dute egun hau torturaren biktimei babesa emateko, torturatzaileen inpunitatearekin amaitzeko eta tortura ahalbidetu zuten sistemekin amaitzeko. Beraz, egia, justizia eta berriro ez gertatzeko bermeak balioan ipinteko eguna da gaurkoa. Egiaren inguruan esan behar da ezagutzen ari garela izebergaren tontorra, lehenengo kasu sorta txikia ezagutzen ari gara 5.000 kasuen unibertso haundi batean txosten ofizialek jada adierazten duten moduan. Tortura sistematikoa, tortura orokortua, gorputz polizial guztiek praktikatu zuten tortura, Guardia Zibila, Polizia Nazionala, Ertzaintza, eta lehenengo urratsak baino ez garela hasi ematen guzti hori ezagutzeko eta guzti hori errekonozitzeko. Justiziaren ikuspegi batetik esan behar da, tamalez, inposatzen ari dela inpunitatearen eskema bat, ikerketa faltagatik eta jasarpena edo torturatzaileen persekuzio faltagatik. Ez hori bakarrik, pertsona torturatuek ere salatzen dute, bigarren biktimizazio bat sufritzen dutela, ikusten dutenean euren torturatzaileak goratuak, kondekoratuak, omenduak, errekonozituak izaten direla publikoki, batzuk garaituak, beste batzuk garaileak izan zirelako errelato politiko bat egiten danean. Berriro ez gertatzearen bermeen inguruan esan behar da oraindik gaurkoz existitzen direla tortura ahalbidetu zuten legedia, mantentzen direla salbuespenezko tribunalak eta nola ez mantentzen direla tribunal horiek eman zituzten zigorrak torturapean jasotako adierazpenen gainean fabrikatutakoak. Beraz, egian urratsak ematen ditugun bitartean, justizian eta berriro ez gertatzeko bermeetan atzean geratzen ari garela. Beraz, guretzat, EH Bildurentzat, nazioarteko torturaren aurkako eguna marko ezin hobea da, jarraitzeko aldarrikatzen, jarraitzeko borrokatzen, torturaren biktima guztiei babes guztia emateko Euskal Herri osoan. Eta zentzu horretan, gaur oroitu nahi ditut, 14 herritar horiek, Euskal Herritarrak, tortura gainditu ezin izan zutenak eta euren torturatzaileen eskuetan hil zirenak. 14 pertsona hauentzako betiko argia.